Geomatika eta inteligentzia espazialeko jardunaldi hauetan geoteknologien inguruan atxuko gara. Geoteknologiak edo geografia informaziorako sistemak. Hauek azkenian mapak eta datu basen bidez aldagai ezberdinak adierazi eta aztertzeko sistemak dira. Azkenian, edozein fenomeno lurraldean gainean aztertzeko sistemak. Dula ez denbora askor arte, gai oso zehatzitan erabili izan du dira, beraien lizentzia postua medio. Baina software libreak edukiun garapenakin, azkenian pixka demokratizatu da bere erabilera. Eta ikusi ditzazkegu, lehen pentsatzenak zinean arlotan aplikatzen. Adibidez, udaletako, zerbitzu sozialetako azterketa ezberdinetan. Azken finean, lurraldean gainean adierazti daiteken edozein aldagairen gaineko azterketa egiteko tresnak dira. Eta azterketaz aparte ere, katalogo georreferentziatuak osatu eta kudeatzeko tresnak ere badia. Edozein udalerriren hiri-altzariak gestionatzeko, noiz margotu dian, noiz aldatu dian eta bar, edo errepide bateko seinaleak eta bar. Sistema hauek garapenean dauden, etengabeko garapenean dauden sistema dira, azkenen edozein teknologia bezala, eta alor ezberdina daude. Sistema hitzak esaten duen bezala, alde batetik daude datuak, danaren oinarria diala, edozein azterketan oinarria, datuek tratatzeko tresna dauzkagu, tresnak edo aplikazioak, eta baita ere gero aplikazio hauen erabileratik ateatze dian erabilera kasu ezberdinak. Datuen inguruan GeoEuskadi eta Gipuzkoako Diputazioko kideekin hitz egingo dugu. Bertan, beraiek datua zerbitzatzeko erabiltzen dituen plataformen garapenen inguruan hitz egingo dugu. Tresnen kasuan tailer bat emango dugu, azkenean software libreko tresne ezberdinek topeak topatzen dituzten bezala, direnerako direlako, kasu honetan uztartuko ditugu GIS tresna bat, QGIS eta estatistika tresna bat, R. Orduan, bien arteko uztartura hortatikan dimentsio berri bat sortzeko aukera ematen du. Eta azkenik, esan bezala, arratsaldean erabileren inguruko saioa egingo dugu. Erabilera hauek geoz da zabalduago dago, gisa erabilera, lehen aipatu bezala softwareak ere, software librean garatu diren aplikazioei esker, eta bertan ikusiko dugu nola aplikatze dian edo nola aukera berriak irikitzen dituen azterketetan. Azkenean, fenomeno bat, datu alfanumeriko hutsekin aztertu edo lurraldean gainean aztertu, dimentsio berri bat ematen du, bai ulerte errazago izateko, edo baita beste bide batzukin ikusteko fenomeno bakoitza ere. Bertan, udalen kudeaketarekin zerikusia duten proiektuak ikusiko dugu, hirien iraunkortasunen adierazle sistemak edo xabusarren habitatak identifikatzeko proiektuak. Jardunaldian ere, Airbnb-ren efektua Donostian azterlana ikusiko dugu, Irikilabsek egindakoa, eta bertan adibidez, Donostiako pisu turistikoak bere demografia eta etxebizitzen baldintzekin gurutzatuz, egin zuten azterketa aurkeztuko digute, eta azterketa interesgarria, eta baita ere, lehen aipatu bezala, emaitzak adierazteko modu ezberdin bat, mapen bidez, eta ikusiko dugu. Eta azkenik bukatzeko, pixkat helburuak, jardunaldi hauen helburuak aipatzea, azkenian geografia informaziorako sistema eta bestelako geoteknologien aplikazioak jende arteari hurbildu nahi dizkigu. Hau da, ikusi dezatela ez dela aplikazio hauek ez direla elite bat edo gauza oso zehatzena, baizik eta egunerokoan laguntzen diguten eta azterketa egiteko laguntzen diguten tresnak diela. Beste alde batetik, gai hau euskaraz tratatzea ere bada gure helburua. Hortik, UEU eta Donostiako euskara patronatuarekin elkarlanean garatzea. Azkenian, gai tekniko eta espezializatuetan beste hizkuntzetan edukitzen ditugu normalen foruak. Eta azkenian helburua da ere Euskal Herrian eta euskaraz egindako foro bat garatzea geoteknologien inguruan. Eta bertan, gai honen inguruan lanean gabiltzan jendea elkar ezagutu, harremandu eta bertatik ere, zergaitik ez, proiektu berriak garatzeko aukera irekitzea.